Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, kaixo, ongietorri Gaztea saritako alfombra gorrira. 7:00 dira momentu honetan, ateak ireki dira, eta jendea iristen hasiko da momentu honetatik aurrera. Hementxe gaude, Berezi Fernandez. Jon Fernandez. Fernandez Tardiabolikoak. Gaur hemen gauzita gertatuko dira, Bai. Osea, ez zaudete prest gertatuko den guztia ikusteko. Gonbidatu pilo bat, dana pipa joango da, ez dugu egingo zertarako astiri. Ez. Eta badeko hemen gure lehenengo gonbidatua izango dena. Pues venga, eta gainera topera hasiko gara, La Revueltatik dator zuzenean, gure lehenengo gonbidatua, Iñigo, ETS-ko Iñigo, besere. Arratsaldeon Iñigo, zer moduz? Ondo. Bueno, Iñigo, kaixo, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Lehenengo elkarrizketatua? Lehenengo elkarrizketatua. Madre mia. Tope asteko. Bai, pozik, energiakin momentuz. Atxalde luzea izango da, segurazki, edo batzu igual motza egingo zaigu, ez dakit. Bueno, ikusiko dugu hori, nerbioen arabera, zure nerbioak zemuz daude? Bueno, aurten nahiko lasai, ez dakit, igual lehenengo aldia ez delako, eta ja pixkatxo bat taldeak ezagutzen garenez, ekipo ezagutzen gara, ez dakit, nahiko lasai etorri naiz, nahi. Gaurkoan, dazkazu bi izendapen, disko onena eta ikuskizun onena. Potoloak biak, Bai. Pozi gainera, azkeneko nire 2 urteak, 2024an egon nintzen ikuskizun hori prestatzen, 20 urte zure eskutik, eta 2025 urte osoa disko berria prestatzen. Azkenean nire bizitzako 2 urteak izan dira, eta nolabait izendapen hauekin ere pixkat balioan jartzen da ez egindako lana, eta pozik, oso pozik. Bueno, ikusiko dugu gaurkoan zer gertatzen den. Lehen aipatu dugu, zatozela, La Revueltatik zuzenean. Zer moduz bertan? Oso pozik, bai, goizetik egon ginen dena prestatzen, eta azkenean izan zen, hori, ordu laurdentxo bat, baina, izan zen nahiko potentea, gero etorri dena ere sareetan, oparia, hori, buru handi bat izan zen, nahiko birala egin da, eta orokorrean nahiko, oso ongi tratatu gintuzten, eta gero, aterazenarekin pozik, ez? Azkenean ematea olako prime timeko, hori programa batean olako, ezakit harrera bat eta espazio bat euskeraz gainera, pozik uste du pausoak aurrera ematen adiela, ez? Bai, ez da gutxirako gainera, ze paso galantak. Joku bat prestatu dugu, gonbidatu guztiekin egiteko. Ez da joku bat, da galdera bat. Hoi da, galdera bat. Da, inoiz egin ez dizuten galdera bat. Vale. Espero, igual bai. Vale, ze arrazoigatik edo ze gauza berriro ez egiteko moztuko zenuke oinetako behatz txikia? Berriro ez egiteko zeo zer. Vale, edo inoiz egin behar izateko. Errepikatu ez da. Mozten baduzu behatz txikia, dau zerbait, inoiz berriro egin behar duzuna, edo igual ez duzu egin, baina egingo ez duzuna. Egingo ez dudana. Edo desagertuko dana, edo... Joder, bai, ez diatela inoiz egin galdera hau, ez? Adibidez, izan alda, burokrazia gabeko tramiteak egin alizateko, edo... Bai. Edo platerrak berriro ez fregatzea inoiz ez gehiago, horrelako zerbait. Zer ez aidan gustatzen. Ne ustez, komunak berriro ez garbitzea. Bale. Gustatzen zait. Gutxien gustatzen zaidana, etxeko lanetatik gutxien gustatzen zaidana, eta fregatzea eta zait importa baina hori. Bale. Oso ondo, balio da, komuna. Bai, gustatzen zaigu. Bale, eta beste bat, higienearekin lotutakoa. Zenbatero garbitzen dozuz toaiak. Wow! Ui. Txarrena da ez dudala galdetu beste batzuei zenbatero aldatzen duten. Orduan, igual esango zenbaki bat, eta horian maindiriak bezala, ez? Azken izarrak bezala. Ez dakit aste bete, hola? Bueno, bastante higieniko, ez? Nik uste du baiet, ez dakit zein den media, baina nik uste du nahiko ondo dagoela. Eta izarak ere, maindireak noiz... Hori ez dugu galdetu, baina badago zerrendan. Hori badago zerrendan. Ez que ezagutzen du jendea... Zuk zenbatero? 3-4 hilabete, nik ez, 3-4 hilabete, ezagutzen duela jendea, Ezagutzen du jendea, lagun bat. Ez, ni beste erantzun dut. Aurren urteako. Oso ondo, gordetzen dugu ba. Bainigo, mila esker eta zorte hon. Eskerrik asko, gero arte. Bueno, eta berezi, uste dut gure urrengo gonbidatuari paso emantera goazela uneotan. Aurrera, Izaro. Izaro, mesedez. Hola. Kaixo. Oso ondo, eta... Lako guapos hauez, Eta zu. Matxin. Gainera, badirudi etorrezarela horrela basotik zuzen. Bai, hori da Laurari esker dana.
Baina bai, oso pozik, oso basotik eta oso bai. Zuen gana, eske zau ez etxundigarri benetan, Zu ere. A ber, eske gaurkoak merezi du. Bai. Bueno, gaurkoan zuk bi izendapen dituzu, ikuskizun onena eta kanta onena. Zer modu zaude? Ba oso pozik egia esan, gainera enteratu nintzen zuk esan da, gazteako bideo baten, Xorieri izan zala euskarazko kanturik entzunena. Hori bai. Eta hori bai dela sari eder bat. Bai, hoi bada. Bueno, oin minsarietan bebai izendatu, Xorieri bebai izendatu da, bai, ikusia pare bat. Ekoizpen onena eta produkzionena edo kanturik onena, bizailkapenetan. Eta... Gauza. Gauza. Eta ez hori bakarrik, gaurkoan daukazu lan potolo bat ze zuzenean arituko zara holtza gainean. Olaiakin, eta oso gustora, egia da, lehengo aldia dela holan tripa handi batekin holtzan arituko nazena, eta olaiakin egitak emote oste kriston segurtasuna. Bai. Ze ondo, bueno, bentsat. Bai. Lagunduta beti. Bai, olaia iruditzen eta emagin ona izango zala. Epa, galdetuko tegu bat. Galdetuko diogu. Nik uste baiet. Bueno, uneotan, Izaro, guk gauza bat dakau zuretzat. Bale? Nitxoin, banatzor. Zer. Dakagu zuretzat gazteako lantalde guztiaren partetik oparitxo bat. Bale? Da kontakeria bat, baina hau zuretzako da. A ber, irekiko dut. Bai, noski. A ber! Beitu zerreparitu hostien! Ze guai, eskerrik asko! Ez da segaiti. Ze ondo, ze jatorrak, mi esker. Ez da ezer, bat zuretzako. Ea sorte ematen ditu. Eman guzti seguro. Bueno, Izaro, nik ingotu daz galderatuk ni lana gaur da hemen inoiz egin ez dizuten galdera bat egitea. Vale. Ze arrazoigatik, edo zer berriro eziteko, edo zer ekiditeko moztuko zenuke oineko behatz bat, txikia. Ostras. Oineko behatz txikia. Beitu, esango naban, eske igual gehiegi da, Eske hausnartu marko nuke, baina holan bote prontoan ez dakit behatza mozteko bestekoa dan, baina kotxeko azterketa praktikoa. Gogorra. Latza bai, askorentzat bai. Ez nuke errepikatu nahi. Bale, eta beste bat, zenbateko da zure eguneroko interneten konsumoa mobilean, bakizu? Orduak. Tiempo de uso. Bai, normalean ateratzen eta asteko informe hori, eta 3 eta erdi. Oso ondo. Ondo? Ba, egitzi da. Asko iruditzen jatan, Bueno, a ver. Ondo nik uste dute, Vale. Bai, gero inkomparatiba eta ikusiko. Claro, ikusiko dugu. Egingo dugu. Ea nork erabiltzen duen gehiena hemen telefonoa. Bueno, zuek lanerako seguro. Seguro. Baina horrek ez dakit nik kontatzen duen edo, Desaktibatu beharko zuen, lana ez. Lanak ez du kontatzen. Bueno, nirean bekendu beharko zan pixkat, baina bai, 3 eta erdi hortik. Oso ondo dau. Bueno, bai, Izaro, mila esker, zorte hon eta ondo pasa. Bai, zuei. Bueno, eskerrik asko, gero arte. Bueno, aurrera goaz, hementxe gaude zuzenen. Ya está, urrengoak dira. Ze ondo, hau dijoa pin-pan. Bueno, etorriko dira, gurekin Merina Gris, iruditzen zaigu, hola, bai? Ez, badiru, eske ez dakigu maskarekin ikusten gaituzten edo ez, hori da asuntoa. Orduan, ikusiko dugu a ber, Merina, Julen eta Sara, bai, badatoz gurekin, gurean dira, Merina Greseko Julen eta Sara, arratsaldeon bikote, zer modu zaudete? Kaixo, oso ondo. Bueno, gaurkoan dakazue eginkizun potoloa zuek, ze gala irekiko duzue. Bai. Ja, pixka beldurra ere, geunden danako oso nervioso. Bai. Bueno, itxoen, iruditzen bali mazaizu hemen jarriko naiz, erdian, zuek egoteko, gen hortxe. Orduan, urduri zaudete. Horrekin. Pixkatxo bat, bai. Bueno, nik aitortu behar dizuet, lehen pixka bat horrela soinu frogak entzun ditu dela. Eta hori da, itxura ona deko. Bai, itxura ona. Orduan, ez galdu, benetan, ez galdu. Bueno, horretaz aparte, izendapen batzuk ere badituzue, disko onenaren gaztea saria, eta baita ere dakazue zuzeneko onenaren gaztea saria, bi izendapen, nola zaudete horrekin? Oso pozik egia esan, mundu guztiak esango berdina suposatzen dut, baina ilusioak egiten du izendatua izateak. Ez dakago esperantzan diri, baina kontrako ere ez, baina egia ez dugula ez zer prestatu, lehen galdetu digute gu saiokoek, ea zer esango genuen iradaziko bagenu, eta ez dakigu, orduan, iruditzen sote txarra ematen dula ez, zer pentsatzeak, orduan, ez gaude espektatiba handiegekin, baina, ondo, egia esan pozik.
izango da pixka bat, bueno, aber zer ateratzen den, eta zer gertatzen den. Bueno, a ber, nik ingo dizkizuet bi galdera, inoiz egin ez dizkizuen bi galdera, bale? Lehenengoa da, zenbatero aldatzen dituzue izara edo maindireak. Ostras, talde bezala... Ez individualki, a ber, jakin nahi. Artista bezala, pertsona bezala. Hori. A ver... Bira, horren erantzun bastante hona da, zenbat aldir garbitzen dugun arropa hau, ze gaur iritsi gera. Venga, esan, zenbatero. Nik hau ez dut inoiz garbitu, petxera hau. Nik hau ez da ere. Eta izara galdatzen ditut, más o menos, hiru astetan behin gutxi gora bera. Ah, vale. Bi astean. Bueno, 3 astetan behin! Oso usai gutxi dakandik, Hori ere egia. Hori de kontuan ez. Bueno, hori baita... Hortatzen mundu guzik esatula hori, baina, bueno. Nire hon itxoiten abertu lehenek ez esaten zuen, eta gero janeria normala irutu zaitu. Vale, a ber, zurea zenbat da? Bai, nik bi astean behin. Sí, venga. Vale. Ez? Vale, beste bat. Zein da azken aldian indo zuen erosketarik zoroena? Badakit. Bira, eskuak berotzeko makinatxo bat. Boloak baino lehen, bestela, izaten da nahiko movida. Eta honekin, eusten duzu eta hartzen du kriston temperatura eta oso ongi. Zer da, bola moduko bat edo zer bai? Dira bai, eta gainera kargatzen du mobila baita ere. Orduan da, bai. Ze ona? Niti gauza, kotxea arrankatzeko arrankadore bat, bateria gabe gatzen zenean, nire kasuen askotan dela. Eta gero altaboz txiki bat, ez da Bluetooth altaboz bat, esan nahet, ez zinda konektatu mobila ez zer, baina badazka soinuak tipo euri soinua, erreka baten soinua, ventiladora baten soinua, relajatzeko. Hola, txiki-txikia. Ze ona? Naiko kuriosoak diak. Bai. Vale, hori zan, eskerrik asko, eta sorte hon. Oida, disfrutatu. Gero arte. Aurrera goaz, eta ez dakit norekin aurrera goazen. Hemen dago laia. Ikusten dugu Aneperekin. Bai, Aneperekin ikusten dugu, Izaro ere okupaturik dago. Ez dakit, ea norekin aurrera jarraitu dezakegun. Eta bestela, bueno, guk jarraituko dugu. Zemu zaude berezi? Ondo oso urduri egonaz, baina onja hobeto. Bai, a ber, nik nahiko lasa ikuste zaitut, momentu ondan ja... Baina barrutik doa. Bai, barrutik doa. Bueno, ez da nabaritzen. Bueno, aipatu beharra dago, gaur jantzi egin gaituztela. Bai, supermatxin goazela. Goaz, eske begirazte ondo gelditzen den hau. Oso ondo gelditzen da, hau ez da. Osea, bai, nire ustez. Bueno, nini joa egoi dentzen den diseinadore batetaz. Hemen dauela, hortxe dabil. Eta oso altua. Tipo crack bat da, crack hutsa da. Eta zu berezi? Nirea da bunkerra. Bunker. Nirea eta justo kasualidada da, ez dugu aukeratu horregaitik, baina ni eta Ainhoa Vitoria galako aurkezlea bunkerrek jantzitagoaz, eta zu eta Antxonteieria egoi izan duzu. Bai, ni egoi. Begira, hementxe dago Olaien Ziarte, ez dakit Olaien Ziarterekin hitz egiteko aukerarik izango dugun. Olaia, bazatoz gurekin, momentutxo bat? Venga, perfecto. Barkatu, horrela hartu zaiteu. Zemo zaude, Olaia? Ongi urduri egiarran, nagoiz erditan ja, japetatik berezikin. Eske, gaur, badakazu, zuk matraka handia gaur, dakazu. Alde batetik, abestu behar duzu Izarorekin. Bai, kantatuko dugu. Hortarako ere Izarok uste dauela emaginona izango zinela. Ja, nik uste nahiko ekibokata dagoela. Baina, ez dakit, gustatuko litzedake alde batera, ez dakit. Bai, ez dakit. Bueno, a ber, ojo. Ojo, kontuz. Denerik gertaiteke. Kontuz. Bueno, eta gero, beste alde batetik, baita ere, bi izendapen dituzu. Alde batetik, disko onenari gaztea saria, dala potente. Bai, da kategoria polita. Bai. Ikusi nuenan egintzen bereziki ilusioa zen eretzat da kategoria ederrenetakoa, igual. Eta bai, lanari errekonozimendu bat, oskake, pozik. Eta ez hori bakarrik, baita ere, zuzeneko onenari, baita ere, hortxe zaude? Bai. Hor, egia da erran nahi dudala, beti aipatzen zaigula artistoi, baino guk ez bagenu daukagun banda eta soinu argi teknikariak ekipo guzia, hori ez da posible, beraz, super eskertua aiai guzieri baita ere. Eske, lantalde oso handia dago, show bakoitzaren atzean, eta hori ere, mahai gainean jarri behar da, eta baloratu behar da. Hortaz, ikusiko dugu zer gertatzen den, gaurkoan. Ikusiko dugu, a ber. Disfrutatu, ondo pasa, eta listo hortara ere etorri garela. Mila eskerra honitz, zuek ere bai. Eskerrik asko. Mila esker. Bueno, eroin nire txanda, ingotzu galdera bat, gure asmoa gaur da, inoiz egin ez dizueten galdera bat egitea. Bale. Lehenengoa da,
ze arrazoigatik, edo zer ekiditeko, edo zer berriro egin behar ez izateko moztuko zenuke oineko behatz txikia? Bale, moztuko nuke. Bai, sakrifizio hori segaitik engo zeinun. Bai, adibidez segidezen ongi egoten, nire familiako norbaitek. Bai, norbaiten osasunaren alde, inkluso nerearen alde behatzak enduta, baino. Bai, hori. Bale, oso ondo. Da beste bat, zenbatero garbitzen dituzu izarak edo maindireak? Behar baino gutxiagotan. Eta hori zen bada? Ez dakit erraten zen baden, baino gure txakurraren arabera, porque batzutan igual daude garbitu berriak, baina derrepente igotzen da eta loia dauka gainean, edo derrepente hilaikoa jaisten zaizu eta odolez ikintzen duzu dena, igual garbitu behar da berri 3 egunetan, baina, bueno, bertzen ez dakit. Gehiago dijoa, txakurraren arabera, zure arabera baino. Nik uste baiet. Ze hona. Bai, erabat. Oso ondo, listo, eskerrik asko. Listo, mila esker, hola ja. Ai, eskerrik asko zuere. Agur. Bueno, aurrera goaz. Bida, Nogen. Erditik, sartu. Bai, jarri hemen erdian, gurekin. Bueno, Nogen, zer modu zaudete, arratsaldeon? Bai, etxaldeon. Oso ondo, emozionatuta. Gaur, dakazue, lan polita, ze, abestu behar duzue. Bai, gaur Janusekin batea abestuko dugu bi begi bilore eta gogotsu, egia esan. Eta gainera, ezin dugu aztu, abesti hori, baita ere, nominatuta dagoela, izendatuta dagoela, abesti onenaren kategorian. Zer moduz horrekin? Aber suertea da hon, irabazten bali madeu ospauko dugu. Norri goko da irabazten baduzue? Alex. Ez dugu erabaki, ez. Alde gukin kangun hemen. Ez dugu erabaki. Nork hitz egingo duen hori erabakita egon. Jokin nahi. Eta zer zango duen, ez dakizu ebez. Ez. Bai, ez hori ensaiatu dugu. Entzun dugu, baina ez diogu, jendea ez diogu izorratu, hemen, sorpresa izorratuko. Ez dugu gafatuko. Oso ondo. Nik inguratzuet galdera bat, inoiz egin ez dizuen galdera pare bat. Lehenengoa da, zenbatero aldatzen dituzue toaiak, etxean? Galdera ona. Egia. Pentsatzen zauzien ez bestea. Ze esango dugu, 4 egun, ala, más o menos. Bai, zera! Ikastean behin. Niko hori zabarnu, nik erazten behin. Baina ez da neregatik, ez naiz bakar bizi orduan, nik ez dut presioa jartzen. Baina toaia zurea erabiliko duzu, Bai, baina toaia, nire etxe txikia da, orduan toaiak erdian daude eta... Astean behin. Vale, venga. Eta zenbateko media daukazue telefonoan uso de... Tiempo de uso delako horretan. Nik kendu nuen. Nik jarri nuen abisatzeko, eske mobilakin lan hori ere esan beharra da, Vale, orduan. Horrek 5 ordu eta 20 edola amateit. Ostra, bueno, sareak eramaten ditu nogenekoak Alexek, orduan... Horrek denboak entzun du horrek. Justifikatuta dago, ezta? Bai. Vale, estra bat. Ze arrazoi edo kausagatik, edo berriro gauza batez egiteko, edo zer ekiditeko moztuko zenukete oin bateko behatz txikia? Zer ekiditeko, edo zer gauza? Edo berriro ez egiteko... Izan behar du ez gertatzeko, izan daiteke gertatzeko ere bai. Venga, gertatzeko! Venga, emaioz du buelta hori! Ez dakit. Markela, asizu. Gazteazari bat irabazteko? Osa, zenbateagatik... Jo, errespeto guztiakin, baina... Behatzak, gutxi du, hamar bakarrik, Han erena igual bai, han erena moztuko nun. Ez dakit. Glastonbury jotzeko. Glastonbury jotzeko. Ostras! Glastonbury jotzeko ez da txarra. Guazen gure abestiai ustea. Danok? Bai. Bost behat jartzeitu parrilla gainean, Glastonbury jotzeko. Wow. Momentu zonena. Bueno, mila ekipo, torte hon, gaur hauean, ondo pasa, eta gero gaude. Mi esker. Gerarte, eskerrik asko. Aio. Bueno, gerturatuko gara pixkatxo bat, ez? Ze pixka bat bai. ari gara atzeratzen, eta iruditzen bali mazaizu aurrera egingo dugu, kasu honetan, Olatz Salvadorrekin, Olatz, mesedez, Olatz, bai, Olatz dator. Erdien jarri ben, Olatz. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz, Olatz? Ondo eta zuek? Oso ondo. Bueno, Olatz, gaurkoan, izendapen bat, eta nik uste dut, kategoria potoloenean, artista onenaren kategorian hain zuzen ere. Zer sentsazio horrek? Oske, ni gainera ez duen ezer espero aurten, ze nire diskoa ezan sartu aurtengo zeatan, eta orduan sorpresa zarrapatu nahi duen eta ilusio handiz
esan bardet, bai. Ze ondo, ba, pozten gaitu horrek ere, ez da? Ja, a ber, da, kategoria favoritutako bat, ez da? Bai. Hori eta disko onena oso kutuna da, bai, artisten artean, ez? Horrek diak izaten dira normalean. Horregatik, osea, pues, diskoa ezin danez, ba, artista, bueno, nominazio izendapen hutsa izan da, ba hori. Sarea jasotzea. Bueno, ilusio handia piztu diatzez. Bueno, latgoaz galdera informalekin bakizu beti gailtzala. Zein da azken aldian indozun konprarik eroena? Igual bereziki behar zinuna, edo... Eroena, akaso? Gaueko ordu txikitan iten diren horretako bat. Bira, oso random bat da. Vale, hori behar dugu. Da, ekizue lurra bustia dagonean suelo mojado jartzen duen gauza horietako bat. Ba, justo pieza eszeniko bat terako behar dugu, eta hori izan da gauza raro bat erosieten azken bola da. Bale, esan behar nizun, ez dakit, etxeko egongelan jartzeko, elementu dekoratibo horrela moderno modura, horrelako zerbait, edo zuk zure buruari gogorarazteko, olatz, fregatu dezu. Igual erabiliko etxean, ez dakit oraindik, baina printzipioz izan hortako. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko latz, da sorte hon, geroko. Hori da, gero arte. Agur. Bueno, ba, hortik. Bueno, ba, aurrera jarraituko dugu, kasu honetan aurrera goaz. Bai, habia beteta dau, bueno, betetzen hasi da. Betetzen hasi da, Euskalduna, hemen jendea etortzen hasi da. Hortaz, bagoaz, kiston artistarekin. Eusko Printzes mesedez. Hola! Kaixo, guapa, zer modu? Eskerrik asko. Zer modu? Ondo zuek? Bikain hementxe. Oso ondo, bai. Disfrutatzen. Eskerrik asko. Bueno, eta zu ere. Bueno. Dakazu, izendapen bat gaurko gauean, bideoklip onenaren kategorian, ez dela gutxizte, haze bideoklipazoa Euskainol danak ikusten hartzen YouTubeen. Zigarroa. Konta iguzu, nola zaude horrek? Ba, oso pozik egia esan, irabazte bade, ba, dena junga superrondotaz, badet irabazten, ba, loia liar que flipas. Ui! Kini West bat egingo duzu batean? Oficial, Kini West, Ario Gine. Titularren bat, nondi joango da, liada? Ui ama. Liada hori nondi joango da? Ez, beti... Beti sekretu. Bai, sobre todo. Bueno, gero beste liada, beste mota bateko liada egingo duzu, oholtza gainean, zerbait prestatu duzu potoloa. Bai, bueno, bideoa gustatu ba zaizue, ba ikusiko zue gaur zuzenen, Antzekoa izango da. Antzekoa, bai. Baina loka bihurtuko gea, Ai, izlako goak. Ikuste danak, vamos, hau jarriko zu hankaz gora. Hombre, espero, no? Hombre. Bestela, viejo guztik. Hoi ez deu nahi. Eusko Printzes, mila esker. Etxon, aurretik galdera bat. Egia da. Aproba raroa da, baina. Zein da azken aldian indozun konprarik eroena? Eroena? Igual, hola, nordu txikitan edo ezenuena behar, baina garestia dena, edo bateren bat. Oaindik ez dut jaso, baina Espain batzuk, egia esan. Datorren hilabetan jarriko ditutela. Pedido! Eksklusiba! Bueno, bombazo, Pillan! Ikusiko deu, Nere Espainiak. Gauza bat, etorri gazteara, zure Espainiak ikusi nahi diteulako horrela esklusiba. Hombre, claro, nahi zutenian. Rebil bat, hori da. Nahi zutenian, gaina bazan gareia nominatzea, Esan. Hombre, bazan gareia nahi nominatzeko, ja, Ya está. Esan da, esan behartzan eta esan da. Ondo, eskerrik asko, Eusko Printzes, gero arte. Sorte hon. Gero arte. Bueno, ba, aurrera goaz, hemen badakizue gauzak ez duela etenik, eta jarraitzen dugu kasu honetan, uste dut hortik ditugula prest, bai? Jofe eta Jimena Amarillo. Bikiak, ote dira. A ber, bikiak dira, bai edo ez? Ba, guazen behar galdetzea. Batoz. Etorri gurekin, badatoz, bai? Bai. Badatoz. Estimulo gehiegi, bai? Jofe eta Jimena Amarillo. Hola. Bueno, kaixo, arratsaldeon. Bueno, equipo, ¿qué tal estáis? ¿Zer modu? Pues hondo, aquí estamos. Hondo. Pues muy bien, de un buen rollo que flipas. Tú igual flipando un poco con todo este tinglao, ¿no? Sí, encima no entiendo una sola palabra y yo estoy pues nada, aquí con luces, con gente, sí. Bueno, gaurkoan, kriston gauza gertatuko da, eszenatoki honen gainean, vais a cantar por primera vez, juntos, panpin bat bezala, gaztean sortutako abesti bat, gazteak abian sortutako abesti bat. Bueno, ¿cómo afrontáis esta noche? De locura, ¿no? Muy bien, la verdad. No sé, cómo se pueda, ¿no? A Jope se la ¿Tenéis suda, ganas de tío. poneros ahí encima, a darlo todo? Sí, un guayeteo. Sí, a ver cómo la gente reacciona, si se la sabe, tal. Yo creo
que la gente se la sabe. Joder, que sí se la sabe. Creo que la gente se la sabe. Y os tenemos que decir que en la redacción nos hemos divertido un montón con vuestro Cabián. Nos parece súper divertido, sí. Nos reímos un montón, sobre todo con el final. O sea, qué vergüenza, qué vergüenza. Ya. Fue un reto. Flow Telecinco, pero bueno, gracias a ello salió la canción de muñecos que hicimos. Sí, una pedazo de canción. ¿Podemos confirmar que no sois gemelos o sois gemelos? No lo diremos nunca, no lo diremos nunca, yo creo. No hay por qué revelar, ¿no? Claro. Ese secreto, hay que alimentar la leyenda, creo que es lo importante. Sí. Primos, familia, yo qué sé. Bueno, y además recordemos, guazen gogoratzera, abesti onenaren kategorian zaudetela izendatuta, estáis nominados a la mejor canción. ¿Cómo habéis afrontado, cómo habéis sentido cuando visteis vuestra nominación? ¿Quién va a hablar? ¿Cómo lo vais a hacer? Si es que ganáis. Y yo, me fliparía de repente ver a Jimena como hablando en un euskera perfecto. No, pero es que no puedo, porque lo intenté ayer, porque yo me preparé el discurso, porque yo estoy convencida de que vamos a ganar. Y como vamos a ganar, yo me tenía que preparar unas palabras en euskera, pero no va a ser posible porque no quiero que se me grabe hablando como el culo. No te preocupes que nosotros valoramos aquí todos los esfuerzos, así que vale, no pues te preocupes. lo intento. Yo creo que si lo intentases ya sería suficiente. Vale, pues si lo intentas se cae el estadio. Pues lo voy a intentar, coño, ya. Hombre, claro que sí. Vale, os voy a hacer yo una pregunta aleatoria que no tiene nada que ver con esto. Estamos haciendo a la gente preguntas que nunca les han hecho. ¿Por qué motivo, o para evitar qué, o para cambiar qué, os cortaríais un dedo pequeño del pie? Ay, guau. A ver, pues para obviamente frenar todo lo que está pasando en el puto mundo, ¿no? Que nos estamos volviendo locos. Y pues sí, o sea, literalmente. Si fuese así de fácil, yo lo haría. Literalmente me cortaría incluso 2 dedo. o 3 dedos. Que no es nada realmente por intentar como parar, ¿no? Sí, que el Trump deje de estar loco, que Palestina libre y todo, literal. Sí, Irán bombardeando Chipre, no sé qué, o sea, movidas muy locas. Yo me cortaría hasta la mano. Total. De repente. Sí. Un brazo. Pues queda dicho. Os voy a hacer una más mamarracha. ¿Cuál es la compra innecesaria que habéis hecho la última? O la más loca. La compra más mamarracha. Bueno, innecesaria, eso lo valora cada uno, pero bueno, que sea un poco... No sé por qué he comprado esto. Sí, yo una cosa del Temu, como una funda de tapa del váter. Sí, de leopardo, ya. No me digas. Joder. No me superas, sí. Yo no la he comprado. Pero una movida muy mamarracha que me pensé comprar fue como Estrella Galicia ha sacado como un tirador de cerveza, como así rollo para casa, y mi aita, que es un amante, dije, va, se lo regalo, pero es que valía 300 pavos. No. Entonces, no. Caro, está caro. Es mamarracho, pero la idea ya. Claro. Muy bien. Pues ya está. Ahí queda. Pues es que recasco. Mucha suerte. Eta sorteón. Y pasadlo genial esta noche. Bueno, agur. Venga, agur, quiero arte. Bueno, aurrera goaz, gaueko beste izendatu batekin. Bai. Janus Lester, mesedez, Jokin Pinatxo. Erdira. Kaixo, arratsaldeon, zer modu? Ongita zuek. Ondo. Bueno, Jokin, dazkazu izendapen batzuk. Alde batetik, artista edo talde onenaren gaztea sarira zaude izendatuta, eta baitaren nogenekin batera zaude izendatuta abesti onenaren kategorian. Nola zaude? Imaginatu ze pozik, ez? Gainera bizendapen oso berezi, ze bat, bada artista onenaren saria, eta da pixkat igual zerbait dena englobatzen duen zerbait, eta hori kriston horea da izen erraldoi horiekin gainera nominatua egotea, eta gero bi lore, ez? Bila zemat burruka eukin dituna besti horrekin garai baten, gero nogenekin berriro grabatu eta ikustea ze bide izaten ari den, superpozik egia esan. Ja hemen egotea ja irabazi dugu. Bueno, eta ez doi bakarrik, gaur gauean ere, gaur arratsaldean, abestuko duzuela zuzenean. Bai, abestu dugu behin, bakarrik, autobusean abestu genuen bideo egiteko, eta gero kontzertu baten abestu genuen, eta ja bigarren aldia hemen, ingo dugu bertsio akustiko bat, goxo-goxoan, beharko dugu jendeak abestea, hori bai, konfiantza guztia hor dago. Primizia esangoa, formatu aldetik behintzat, lehen aldiz. Desiatzen gaude hori ikusteko, gaur arratsaldean, hortxe, YouTubeen ez galdu. Nogenekoek esan digute, bueno, ez dakiguta, zuk pentsatu dozu irabazi eskero esango dozuna. Ez eta asko pentsatu, egia zan, ikuste dituzunean ze izen dauden, eta nik kriston errespetua dauden artistei, orduan, ez dut bereziki pentsatu, baina seguru nago, zortea baldin dago irabazteko, bihotzetik aterako zaren zerbait izango dela, eta horrekin jala zain nago. Ze ondo, ze konfiantza, oso ondo, ze horrelako gauzetan jendeare urduri... Nik ez zitzaren gertatuko.
Aurrera goaz, mundu guztiari egea pare bat galdera egiten, Bai. Berezi? Zuen galdera Bai, ikusiko duzu. Zein da, azken aldian egin duzun erosketarik, eroena? Materialki ari gara edo zertaz ari gara? Bueno, Eusko Printzesek esan digu Espainiak adibidez, jarriko ditu. Hori da, azken gasto eroa. Bueno, a ver, gasto eroa edo, erosi dugu janusneta bat, hau da, furgoneta bat. Epa! Bastante, bai. Kontzertutako, beti juten ginen, biru kotxeetan, joango gara ordenak pina bezala kontzertutara. Ze ona, nik furgoneta hori ikusen nahi dute. Ez dakit eroa den, baina pentsat garestia. Ba, garestia bai. Ziurrenik gaur arratsaldean esango diguten gauzarik garestiena da, fijo. Bai. Zoritxarrez bai. Da beste bat, azkena. Zenbatero aldatzen dituzu toaiak? Ba, ez hainbestetan. Denon koletilla da hori. Bai, nik uste dut ja sentitzen dezunean ja dutxatik ateri da garbitu beharrean ja pixkat zikintzen ari zarela eta beharrezula berriro dutxara sartu horietako naiz, pixkat gehiagi luzatzen dut. Eta hori zenbakitan zema? Ez. Bi aste? Venga, bi aste. Nahiko ondo, nahiko higieniko. Bien, ondo, du. Ondo. Zer esan du jendeak, hor? Bueno, gehienak uste 3 aste. Bueno, bai. Egonda baten bat horren ez duguna sinisten, baina 4 egunik behin, 3 egunik behin, man. Bueno, Jokin, mila esker, zorte hon, gaur arratsaldean, eta ederto pasa. Berdin? Eskerrik asko. Gero arte. Agur. Bueno, aurrera goaz, jarraitzen dugu, gelitzen dizkigu 15 minutu esaten digute, hortaz guazen 15 minutu hogei etekin gehien ateratzea. Aldan dana. Adibidez, Janirekin pasako gara, edo Janire etorri honea, bueno, momentuko euskal sortzailea, zer modu? Ondo. Bueno, jakin ikusi deula, zure reelsai goduzuna, zen dela apur bat atakada. Nik ez dut ikusi, eta hori galdetu baina entzun, zenbet Gerre de With Me grabau dozuz gaurko lukan inguruan. Bat. Eta gainera, ja intimidautena, ze jenti oso guapo jantzik da. Oso, da nik ez teget eskusi ze erropak aldatzeko karretaz, baina ez dute ondo hau lertu zein Zauz divina. Zuzaude oso guapa. Emoten daun noela merkaure, nire zenbiri bronki bota da gero, poltziola neutzik, Ez, da hemen duen jenti bakeste itxeko koli emoten daun, no. Urrengorako, lasai, ingo deula zehoze. Baina oso guapa. Dress da ipini behar da urrengo baterako, bai, ados. Gure kulpa. La paradera ezin dago izen. Bueno, gainera, zatoz honea, eta sari bat ematera zatoz. Ojo, bai. Bai, ni flipetan gatu nintzen. Deitu ziren da, ni? Venga, vale. Famosa? Ez dakit ez ezaten da, bueno, Earki, oso. Bai. Aldo te zan, zein emon biotan hori edo ez? Bueno. Esan zein kategoria gure bozu, baina... Nori ez dakizu. Ez, 5. Disko honena. Ostras, potoloa, potoloa eman dizut. Jakizu hori artistentzako dala favoritoena. Hori eta artista... Bai, nik esatzet, ikerregaz presentobio da esatzet, zeuk irakurri zen dislexikina, da ia konfunditzen zen, da ez nahi. Ala, listo, oso ondo, hemen bakoitza bere teknika dazka. Bai. Bueno, azkenengo galdera, hau da influencer galdera. Zein da zure eguneroko erabilera tiempo de uso diario mobilekoa? Broma barik YouTube. Obsesionautena, podcast luze. Ez, zenbat denpora. Tiempo de uso. Orduek. Esan. Ba, ez dakit baina asko, Ostri. Ez da zu begiratzen. Ez, nahi behitzi. Bueno. Idatu, zuzenean ikusiko dugu, hementxe Euskal Eduki sortzai batek zenbat denbora gastatzen duen mugikorrean. Ikusiko dugu. Oi, ajuste zen esango nuke, edo behidat... Jornada completa. Ai, a ver. Media jornada. Nik esan behar dut. Tope. Eduki sortzaia. 9 ordu 36 minutu. Wow. Eduki sortzaia izateko, a ber. Ez da oin txarta. Ordu batzu dire, baina bueno. Eta azken galerarekin goaz. Azkena. Zenbatero aldatzen dituzu izarak. Esan. Jakin nahi deu. Udan geiza, udan bai. Zega bazi xerdize botaten da, baina gero bestelan usain raru botaten azten da nien. Hori egunetan. Hori da? Ez, edo hautze da, holan. Ez que ez dakit. A ber, astin behin bai. Opa, asko da hori, Ondo. Geizatanen biko zan, Uxerdize botatot asko gabaz da... Tentie pixkatu un poco guarrin donga. Oso, bueno, baina nire, mila esker, gozatu, disfrutatu, zure saltxan zaude. Bai, egize da. Gero bengo gea. Gero arte. Abuma, ikusten manozu musuga. Bueno, eta aurrera goaz, bai. bengonekin. Bengo eta Julen, bai.
Bueno, kaixo bikote, zer moduz? Ondo, hementxe gaude. Bata bestearekin horrela hitzeiten mundu guztiakin. Bueno, gaurkoan, oker ez dana, sari bat ematea ez dator. Hoi da, bai. Gonbidatu nazute ez, sari bat ematea eta pozik. Ze sari? Esan daiteke ze sari? Ba ez dakit. Bai, uste esan daitekeela. Ja, ordu honetan ja esan daiteke. Binezketak ez zein den. Esan izkate bi, eta uste dela edo zuzeneko onena, edo bideoklip onena. Nik buruz bezakit. Nik ez. Baina, bueno, horretako bat. Ikusi YouTubea eta ja hor enteratuko zarete. Eta gaur, bestela, bueno, nahiko lasai, ez? Gutorrik gaur ikusle modura pizkat, a ber, saltza da ono ez. Arkit ez du, A ber, nik egin behar duzutena da galdera guztiz arraro bat, horietako bat, bale? Zein da azken aldian egin dozuen erosketariko lan eroena? A ber, ero nik egia da bakatela hor pizkat, ez? Kapritxo moduko bat da, arropa erostiakin. Askok daukagu kapritxo moduko hori. Bai, azkenin, genitunean 14 urte ginen erosten beti arropa faltsua, orduan hain, aldugunez zerbait erosi, erosinun lakosteko jertxe bat. Nahiko arestia. Hemen dirua dao, dirua dao. Eta zu? Nik egia esan, lehenengo gauza esateko, nire etorri nahi zen gainatu honea, taksista modun, orduan ez dakit hausen duten nahi zen iten hemen. Ja, hemen zauz, ja ez da bardure, aurrera. Ja, esan beharra da. Orduan, nik esango nuke, aitorrentzat opari bat. Ja, oso polita. Baina bendik ez diot eman, orduan ezin dut. Ezin dezu esan, bueno. Horrek ez daga prezioa. Bueno, bikote, disfrutatu asko, ondo pasa, eta gero gaude. Oso ondo. Gero arte, agur. Bueno, eta badakizuen ez Bueno, osango lukina. Venga, aurrera goaz, sekulako lukina ikusiko zue. Aimar Zeta, etorri honea. Bueno. A ber, batetik 10 zenbateko beroa duzu honekin. Oraindik ez. Oraindik ez, orduan bat. Oraindik bat. Bi, hiru, lau. A ber, erakutsi mesedez esku artean duzuna. Mesedez, nundik atera dezu hau? Nik erosi du, tipo... Indau, personalizau gaurko. Personalizau bat. Ikaragarria, Bueno, gaur zaude izendatuta artista berri edo talde berri honenaren kategorian. Zer modu zaude horrek? Ondo, pozik, a ber, sortea dagoen, eta bestela, baita pozik. Bestela disfrutatzera eta nerviori gabe. Edango du txupito berdina, idabazte baut, eta galtzen baut, así que... Earki, eta gaina hemen ondo pasatzera ere bagatoz. Oso, hori... Ondo. Nik aitortu behar dutzun dauela obsesionaute zure txikitako edukiekin. Osea, Aimarrek igotze ditu Instagramera storytara bere txikitako grabazioak abesten eta... Eta da urrea. Eta, ez da kontatu nahi duzun hemen anekdota bat, azken bideoari lotutakoa, zure auzokide batek... Ez? Bale. Txinba, eske esan ziaten... Gaizki kantatzen zuela, hemen dizizan gotzegu. Barkatu. Txika, look at the... Izendatuta, eske ez da beste... Izendatuta, hori da. Gu oso ondo hemen txe. Bai. Ai, eskerrik asko, zu ere. A ber, Aimar, galdera arraro bat. Zein da azken aldian egin duzun konprarik eroena? Bueno, hau nahiko eroa da. Nik uste ja, eske ez da gehiago esan beharri. Tipo, zapati batzuk igual daukatela pelutxez edo oso... Uki. Bai. Ez ditut gauza oso, igual niretzat dira normalak da. Bai, bueno, ez ditut gauza oso erak erosten, bat? Hartzan zapatilla batzuk. Baina, hori. Garren galdera ingo deu. Bigarrena. Adibidez, zerrengatik edo zerrez berriro egiteko moztuko zenuke oinetako atz txiki bat. Behatz txiki bat. Gauza bat, igual, eziteko edo ekiditeko, edo zuri ez gertatzeko, ze gauza gaitik moztuko zenuken? Pues beira, behat txiki baten gatik dena, porque pa' que esta, o sea, es que lehengo neman nintzen, con todo esto... Molestatzeko. Adibidez, ba beira. Gratis, incluso. Ba, ze ondo. Ba, Aimar, mila esker. Sorte on. Eta asko disfrutatu. Hori, ez dugu berdin, ikusiko gea. Gero arte. Aio. Bueno, aurrera jarraituko dugu. Bai. Eta nik uste dut ordua esango zut. Ordua. Eta Amar. Bost minutu eskaz. Ai, ama, begi. Baina eske mesedez, begiratu mendakaun fantasia guztia. Osea, fantasia iritsi da Gaztea saritako alfombra gorrira. Eta hementxe ditugu Maruxak, Albina Stardust, Xarma Leone, Divina Comedia. Osea, danak daude hemen. Nik uste dut argazkiak egitea bukatu dutela. Hortaz igual, bai. A ber, bukatu dute, ez dute bukatu.
Nik uste baiet. Ez dakigu, baina bueno. Amaitu dozue, torriko zare, venga. Vale, pues Albina, torri gurekin, eta adivinare bai. Venga. Aizue, baina bueno. A ber, nola dian look hauek, a ber, Xarma, zuere, torri honea, mesedez, osea, dana jarri zuen. Beti, gu beti gara behar dugu gehiago. Osea, bizpidura begiratu gara, esan dugu, zerbait falta ez daigu, gauza gehiago behar ditugu, eta orduan, batera da. Eske brillo, hemen glitter. Glitter eta gainera bakoitza bere estiloan, porque pues, ni naiz travesti eta Divina travestia berera, Xarma berera, Maruxak dira divinas bakoitza berera. Ez que hau da zoragarriena, cariño, bakoitza bere estiloa. Hemen diversitatea ere, jarri behar deulako baita alfombra gorri honetan noski baiet. Bueno, ze gertatu zaizu, ematen dula untxi bat jandeztula bizirik. Ba, begira, lo egiten dezunean, ahoarekin irekita, entziak horrela pixka zikatu egiten dira eta daukot prinsipio de gingivitis, baina ez dut galduko alfombra gorria, ze gainera konjuntuan gaude. osea... Pilo bat gonbiatuk esan digute falta mota utela dresskodea, zuek ez, ezta? Bai, zuek ez. Gure eta egu falta. Bueno, ze gainera, gero jartzen baute jendeak ez du errespetatzen, orduan. Jendeak nahi badu dresskodea, gero ongi egitea. Bueno, ingo dizeu, aialako hemen egiten galdera horrela arraro xamarrak gure galderak, bale? Eta lehenengo galdera da, zer erosi dezuen horrela, zuen azken erosketarik arraroena internet bidez? Azken erosketarik arraroena. Nik badakit. Nik badakit. Nik erosi dut badakizue komunean katea botatzeko botoia, hori erosi dut internetetik. Bastante arraroa. Ona. Nik sarrera bat, kurso bat egiteko ezpata bat montatzeko, zerotik. Wow, igual raroena. Osa, igual nahi arte. Zuko dolarekin zer dakazu? Bueno, ba, erlazio ireki bat. Vale, eta Xarmak? Nik ipurdi bat. Olala. Ez da nabaritzen, baino ipurdi dago. Urrengoan handiagoa. Bai. Imaginatu beria nolakoa den. Irukote, super ondo pasa, gaur gauean disfrutatu pila bat, eta gero gaude. Eta datorren urtean Maruxak nominatutak, atera dute diskazoa. Ole! Bueno, eskerrik asko. Eta, Albinak aurkeztu ditu, goaz orain Maruxakekin. Hemen, bueno. Bueno, haze nolako kuadrilla, favorez, ez dakit nola sartuko gehan danak plano berean. Baina, bueno, a ver, jarri hemen, horrela, vale. Bueno, ekipo, ongi etorri Gaztea Sarietara, lehenik eta bain zorionak, hazen nolako EPA kaderatu dezuen, bueno, kontaigu zuen, nola lortu dituzuen horrelako kolaborazio puskak, norkitzein nahi du. Venga. A ber, azkenean lagunekin egin ditugu, haibez Kiliki, Flako eta Jofe ezagutzen genituen lehendik, Porro Txamaren laguna da, gero kolektiboko abeslariak kolektibokoak dira, así que lagunak ere bai, eta hori, sin más, hola, fiskat. Bueno, ondo ez, osea, nahiko... Esan diguten gonbidatuk faltan bota utela dresskodea, zuek ez, ezta? Zuek ez dezue behar. Travestia gara, osea... Oituta zaudete. Dugu behar, keba. Bakarrik glamurra eta brillantea. Hori guztia jarri dezue. Bai, noski. Beti, dana, glamurra eta brillante. Arten galderak? Bai, gai zeiten holan galdera apur bat arraro batzuk. Lehenengoa da, zein da egin dozuen azkenengo erosketarik eroena? Eroa, arraroa, kuriosoa... Bai, nork nahi du hasi? Hombre, gaur hona etortzeko, zehose? Zer? Showerako materialen... Yo soy compradora compulsiva. Joan ginen bazar batera eta gastatuko nuen 50 euro bainuko gauzetan. Un orinal, eskobilla, fregona... Baina umeentzako materiala, bai. Gainera ezen erabili. Hartu genuen guztia eta ezen erabili. 50 euro xautu zenituzten ezertarako. Hemen beste bat dau. Eta beste bat. Ez que ez dakit, ez que iturginaria naiz entez, ez dakit. Tuberia bat, venga. Tuberia bat, batean. Oso ondo. Bastante kuriosoa. Eta, nik uste dut jautzi behar dugula. Bai, listo. Hau astera doa, bueno, atorn urtean Maruxak zuzenekoa, bai, edo ez. Venga, Maruxak zuzenean, Maruxak izendatuta, ikusiko dugu. Bai, eta... Manifestatzera. Eta lagunen artean gainera, Lagunak, danak, gaude hemen.
Ekipo, eskerrik asko gaurkoan gurekin egoteagatik, eta gero gaude ondo pasa. Ondo pasa, disfrutatuta gero arte, agur! Bueno, berezi, uste dut, bukatzeko moduan gaudela, esaten digute jamozten jumar gehala. Hortaz, badakizute, 8:00 aurrera, gure YouTube kanalean eta webgunean. Zuzenean. Hortxe, Gaztea sarien gala handia, sekulako ikuskizuna ez galdu. Agur! Aio!